sartu, atera, altxatu eta hil aditzak bietara erabil daitezke. Batzuetan izan aditz laguntzailearekin erabiltzen ditugu. Bulegoan sartu da, Kristina. Susana oraintxe bertan atera da bulegotik. Altxatu da, bazen ordua. John Lennon, orain 20 urte hil zen. Beste batzuetan, edun aditz laguntzailearekin erabiltzen ditugu. Susana sartu du, Kristinak. Kristina atera du, Susanak. Altxatu dute, bazen ordua. Hiltzela? Ez. John Lennon etzen hil. John Lennon norbaitek hiltzuen. Ikus dezakezuen bezala, aditz laguntzailearen arabera era bat aldatzen da esanaia. Kristina bulegoan sartu da. Eta Kristinak Susana sartu du. Susana bulegotik atera da. Eta Susanak Kristina atera du. Irten, igo, bazkaldu eta afaldu aditzak biletara erabiltzen dira euskalkien arabera, esan nahia aldatu gabe. Irten aditza Bizkaian eta Gipuzkoako zati handi batean edun aditz laguntzailearekin erabiltzen da. Hala ere, euskaltzaindiak euskal hiztegian euskalki mailako erabileratzat hartu du. Beraz, euskara batuan izan aditz laguntzailearekin erabili behar da. Noiz irtengo zara bulegotik? Beti irteten naiz 7etan. Zergatik galdetzen duzu? Kristina 9etan irtengo da bileratik eta hemenago kalean zer egin ez dakidala. Aspertuta zaude, ikusten dut. Baina naiz irtengo lehenago, ezin dut. Igo aditza bietara erabiltzen da, euskalkien arabera, eta euskaltzaindiak biak onartzen ditu. Erabilera nagusia izan hartzen duena izan arren. Kaixo, Kristina. Kaixo, Xabier. Noraino gozarete? Gailurreraino igo gara. Argazki bikainak egin ahal izan ditugu. Kaixo, Kristina. Kaixo, Xabier. Noraino igo duzue? Gailurreraino igo du. Argazki bikainak atera ahal izan ditugu. Halere, igo aditza, jaso edo gogoratu esan nahia zerabiltzen denean, edun aditz laguntzailearekin erabili behar da alabeharrez. Hori bezalako motxile erraldoiak gailurreraino igo dituzue? Hau bezalako motxilak, argazki kamerak eta beste hainbat kontu ere goraino igo ditugu. Ea soldata ere igotzen diguten. Bazkaldu eta afaldu aditzak biletara erabiltzen dira. Literatur tradizioan aditz horiek ez dute objekturik hartu hoi. Orduan etzen zerbait afaltzen edo bazkaltzen, norbera baizik. Bihar Donostira noa. Bertan bazkalduko naiz. Donostiara? Bazkal zaitez Martinen etxean. Gaur egun berriz, bai, zerbait bazkaltzen edo afaltzen da. Bihar Donostira noa. Bertan bazkalduko dut. Donostiara? Bazkal ezazu Martinen etxean. Beraz, biletara erabil daitezke. Euskaltzaindiak hiztegi batuan izan laguntzailea iparralderako eta edun hegoalderako aipatzen ditu.
Hasi, amaitu eta bukatu aditzak, izanekin, naiz edunekin joka daitezke. Beti ere objektuaren arabera. Kaixo, Susana. Ba, filma gaueko 9etan hasiko da eta 11etan amaituko. Baina nik film ondoko solasaldia digidatu behar dudanez, ez dut amaituko lana 12ak arte. Buf, oso berandu da. Nire erakusketa 10etan bukatzen da. 21 minutu beharko ditut hango gauzak jasotzeko. Beraz, 10ak eta erdietan gutxi gora bera bukatuko ditut egin beharreko guztiak. Lasai, lasai. Beste batean geratuko gara. Hala ere, zerbait egiten hasi edo zerbait egiten amaitu adierazteko erabiltzen direnean, hasi eta amaitu edo bukatu aditzek ez dute berdin jokatzen. Hasi aditzak izan laguntzailea hartzen du. Liburu berri bat irakurtzen hasi naiz. Agatha Christophen Klaus eta Lukas. Ah, ezagutzen dut. Pasaden astean hasi nintzen liburu hori irakurtzen. Goikoari piano ekarri diote. Une batetik bestera az daiteke zarat ateratzen. Amaitu eta bukatu aditzek ordea, edun. Liburu berria irakurtzen bukatu dut. Agatha Christophena? Ni joan den astean bukatu nuen, oso ona ez da? Goikoak nahikoa da eman du azken astean, baina nik uste, aurrengo ikasgaiarekin ere ez duela bukatu. Pasatu edo pasa aditzak ere oker ugari sortzen ditu. Izan ere, pasatu bietara erabil daiteke, baina esanahia aldatu egiten da batetik bestera. Edun laguntzailearekin erabiltzen denean, jasan edo eman esanahia hartzen du. Atzoko bileran, une oso larria pasan dituen. Batik bat, Julen agertu zenean. Une batez, zer esan enekiela geratu nintzen. Lasaitu, Chris. Aztu atzokoa. Eta guazen agurainera. Primeran pasako dugu. Bai, guazen. Postara bidali beharreko gutunak Nereari pasako dizkiot. Eta libre geratuko naiz, zuekin joateko. Iragan edo hurbildu adierazteko, izan laguntzailea erabiltzen dugu. Atzo, bilera sartu nintzenean, Julen ondotik pasan nintzen. Alako bilera osoa sentitu nuen, une batetik bestera, ez aurrera, ez atzera gelditu nintzen. Lasaitu, Chris, eta ahaztu atzokoa. Goazen aurrainera, aserraldian bere ala pasako zaizu. Bai, goazen. Lehenengo Nerearen bulegotik pasako gara. Postara bidali beharreko gutunak berari emango dizkiot, eta libre geratuko naiz, zuekin joateko. Borrokatu aditzak hiru aldaera ditu. Borrokatu, borroka egin eta borrokan egin. Lehenengoa, borrokatu, izan laguntzailearekin erabili behar da. Beste biak, borroka egin eta borrokan egin berriz, edun laguntzailearekin. Gaur, gorkarekin borrokatu naiz. Nire honetik atera nago eta gordetan dituen guztiak esan dizkiot. Guztiak? Asko ezin eduki, hilabete bat ez da pasa eta borrokan egin zen utela azkenekoz. Egia da, gorkak eta zuk borroka egiten duzuela diozu behin eta berriro. Ez da izango maitasun eskuturen bat gorratzen duzuela? Loak hartu, lo hartu eta lokartu oso dira antzekoak bai doinu aldetik, bai esanai aldetik, baina ez dira berdin erabiltzen. Lehenengo biak, loak hartu eta lo hartu, edun laguntzailearekin erabiltzen dira. Lokartu, izan laguntzailearekin. Gaur goizean berandu iritsi naiz postetxera, loak hartu nahuelako. Nik ere lo hartu dut, baina eneukan inora joan beharrik. Ez da, hitzekoa, atzo berandu arte jardun genuen. Ni ere bazkalostean lokartu eginez. Falta izan aditza ere bietara erabil daiteke. Bai
izan bai Edun laguntzaileekin. Baina alde handiz, izan laguntzailea hartzen duten formak dira gehien erabiltzen direnak. Zerbait falta altzaizu? Faltako altzait ba, hori galdera. Ez errezpalitzait faltako, enintzateke zerbaiten bila ibiliko. Ta zer da falta zaizun hori? Txostenen bat edo... Belarritakoa falta zait. Belarritakoa? Uste nuen tintaren bila zen biltzala. Atzo, inprimagailuari ipintzeko tinta falta zen. Dena dela, dagoeneko ez da falta. Nik ekarri baitut. Non arraiote da nere belarritakoa? Ezin dut proiektuaren aurkezpena belarritako hori gabe egin. Ara, hau alda. Bai, hori da. Eskerrik asko. Arte. Aldatu aditzak osagarritzat objektu bat hartzen duenean, Edun laguntzailearekin erabiltzen da. Inprimagailu hori noiz aldatuko dugu? Susanak aldatuko du. Nerearen inprimagailuera berak aldatu zuen. Aizu, Kristina, barkatu galdetzea baina, orrazkera aldatu alduzu? Xabier, Xabier, Xabier. Aste bete pasada orrazkera aldatu nuenetik. Ah. Perpausaren objektua zerez kasuan doanean, izan laguntzailearekin erabilioi da. Noiz aldatuko gara inprimagailuz? Laster, Susanak aldatuko du. Nereare berari esker aldatu zen inprimagailuz. Aizu, Kristina, markatu galdetzea baina, horrazkera aldatu altzara. Xabier, Xabier, Xabier. Aste bete pasada, horrazkera aldatu nintzenetik. Ah. Ahaztu eta ahantzi, nor-nork bezala eta nor-nori bezala erabil daitezke. Esan nahiari dagokionez, izan laguntzailearekin jokatzen denean, ekintzaren halako nahigabetasuna edo adierazten du. Txostena etxean ahaztu dut. Dena dela, guzti-guztia buruan daukat. Susana, txostena ahaztu duelako kezkatua dago. Alere, ez dio bestelako garrantzirik ematen, barneratua daukalako ahantzi izana. Txostena etxean ahaztu zait. Bertan daukat guztia. Ez dakit zer egingo dugun bileran. Kristina, Susana baino kezkatuago dago, txostena ahaztu zaiolako. Batzuetan, ahaztu eta ahantzi aditzak zertaz kasuarekin ikusiko dituzue. Halakoetan, nor adizkiak hartzen ditu. Kaixo, Koldo, bostak dira, nitaz ahaztu altzara. Iriste arnago? Ongi da, ez ahaztu Getariako egunean gertatu zitzaiguna. Getariako eguna. Enaiz sekula santan egun hartaz ahaztuko. Zatoz bada berehala. Erdaratik mailegatutako zenbait aditz, funtzionatu, dimititu, eskiatu eta horrelakoak, iragan gaitzak izan arren, hau da, objekturik ez daukatenak izan arren, nork motakoak dira. Nola demontre funtzionatzen du argazki kamera honek? Ongi, ongi, eskerrik asko. Alderdiko lehendakariak dimititu egin du. Uranga jaunak? Jakina, zenbat lehendakari ditu balderdiak. Zer moduz eskiatzen duzu, Kristina? Zer moduz eskiatzen dudan? Ze galdera da hori? Uranga jauna Alpeetan delako, eskiatzen. Eta? Txamonizera zoazela, orantxe bertan, Uranga jauna elkarrizketatzera.